Bueno, gaur 2009an, lehenengo aldiz sinatu gendun hitzarmena berretxe egiten dugu, 4 urtean behin berresten dena, eta egia esan Eusko Jaurlaritzarentzako oso garrantzitsua da, Euskaltzaindiarekin egiten da lankidetza hau. Azken batean, gure testu korpusak eta lagatu egiten ditugu, eta Euskaltzaindiak horren kudeak eta egiten du, arlo desberdinetan lantzen ditu, eta herritarren eskuetan jarri. Beraz, guretzako ezinbestekoa, eta gero bestalde batetik eredu izan behar dugula erakundeek testuen eta korpusen lagapenetan. Euskararen biziberritze prozesuak momentu honetan oso momentu garrantzitsuan gaude, arlo teknologikoa eta eremu digitala ere garatu behar dalako, eta korpusak urrea dira, korpusak beharrezkoak dira, esaterako oraintxe bertan, garatu dugun itzultzaile neuronala garatu alizateko, eta itzultzaile horrek behar dituen garapen guzti horiek egiteko, testuak eta korpusak behar dira, transkripzioa garatzeko, ahots sintesia garatzeko, eta kasu honetan elkarlana da, bidea, korpus handiak osatu behar dira, garapen horiek egiteko, eta Euskaltzaindiak ezin hobeto kudeatzen ditu korpusak, eta eskuragarri eta jartzen ditu. Beraz, lankidetza honekin aurrera egingo dugu, eta arestian esandakoa, eredugarri izan, eta guztion artean korpus ikaragarri handi horiek osatzen ditugun euskarak aurrera egin ahal izateko. Aberen eta Euskaltzaindiaren arteko hitzarmen honek berresten du aspaldiko elkar laguntza, elkar lana. Bi erakundeen artean. Beraz, guretzat estrategikoa da elkar lan instituzional hau indartzea eta sendotzea. Helburuak askotarikoak eta leku edo hitz batzutan laburtu beharko balira, nik esango nuke bitan laburtzen direla. Bata, abek berak sortzen duen testugintza Euskaltzaindiaren eskuetan jartzea, Euskaltzaindia gero erabildezan bere korpusetan eta bere zereginetan. Eta bigarrena, bien arteko bibliotekak, bien arteko zerbitzu bibliografikoen arteko kolaborazioa. Kolaborazioa zertarako elkarrekin aberasteko ditugun baliabideak. Eta baliabide horiek martxan jartzeko. Besteak beste, gure kasuan, Euskararen Historia Sozialaren programaren barruan, soziolinguistikari buruzko gure emaitzak, gure ekarpen bibliografikoak aberasteko eta plazaratzeko, gizarteratzeko. Hitz batez esateko. Kolaborazioa beharrezkoa da, sinergiak beharrezkoak dira, eta nik esango nuke Euskal Herri Euskaldun honetan estrategikoak dira.